Babusa! Kaixo, Wolfgang Amadeus Mozart zuen. Musikaren historiako musikalerik hoberenetakoa askoren ustez. Musikaria izanik, nire buruan galdera bat izan dut beti. Noiz hasi zen gizakia musika sortzen? Ikusi dugun bezala, gure arbasoek aspaldi hasi ziren musika egiten eskura zituzten elementuekin. Harriak, maskorrak, porrak eta bar. Tira egingo diegu Egapeko ikasleek. Goazen Egiptora. Egipton adibidez, apaizek kantu sakratuak abesten zituzten. Herriko heroien borroka ikaragarria kantatzen zituzten. Besteak beste, zitararen bitartez. Hemen duzue ezagutzen dugun lehen melodia. 6 kilosek bere jaurian marmolezko kaskarra. Erroma erre eta kristabe leporatu zien errekuntza. Gregorio Aita Santua, Europa osoko musika bildu zuen kantu gregorianoa sortuz. 1357 urtean, izurrite beltza izeneko gaixotasunak Europa eta Asiako biztanlegoaren erdia zendu zuen. Aleginak egin zuten. Gortean, musikari eta margolariak nagusitzen dira. Duela justu 500 urte, Bruselasen beste izurrite bat izan zen. Jendea dantzan hasten zen, eta egunero hainbat astetan zehar 15 dantzari hiltzen ziren infarto edo derrameen ondorioz. Dirudienez, gozete garaian onddoak jateak eragin zuen dantza maigabe hura. 1600 urtean, barroko garaia hasten da. Artean eta musikariek gehientasuna, xetasuna, argitasuna, apaindura, Batxeten eta Bibaldiren garaia. Hor duzue Johann Sebastian Bach, konpositore eta organojole handia. 20 seme-alaba izan zituen eta astero kantata bat konposatu.
Eta hortik nire garaira, klasizismora. Biena zen musikaren hiriburua, eta ni bertako izarra. Txiki-txikitatik Europa osoan zehar ibili nintzen nire aitarekin. Berak erakutsi zidan guztia. Oso gazterekin nintzen. Eskerrak nire espirituak bizirik jarraitzen duen. Bi doinua aurkeztuko dizkizuet. Eta nire onaren erromantizismura, 19. mendean gaude. Sentimendutek dute garrantzia. Begira, ba aldakizu zein den hori? Beethoven da. Beethoven! Lasai, ez da esela bebekeria. Gorra da, ez dut tutik ere entzuten. Begira, zuzentzera ba. Beethovenek ezin zuen berak sortutako musika zuzendu eta laguntzaile bat erabiltzen zuen. Ikusi. Eta erromantizismo garaiko beste musikari handi bat, Txaikovski. Errusiar honek baleterako konposaketa asko egin zituen. Klasikoari dagokionean, Maurice Ravel euskaldunarekin amaituko dugu. Ziburun jaio zen, aita suitzarra eta ama euskalduna. Txikia zelarik Parisera joan zen bizitzera. Bere obra ezagunena boleroa dugu.
Eta horregarren mendean, musika estanda egingo du. Hasiera batean jazzarekin, eta ondorengoa ezin dizuet adierazi. Well, it's one for the money, two for the show. And you get it ready now, don't you? Jump on my white suede shoe. Buddy, you're a young man, hard man, walking in the street. Baina gauza bat ez dut ulertzen. Azkeneko bideokoan eska zergatik daramatean jantzi gutxi. Nik ez dakit. Vale.